dana justoan. Etzekoa bain jabia eta etorte ziren hortik minetik. Portugaleta aldetik hortik minerutatik etorte ziren ekarteren orizioa zukerie estraperloa. Eta guk emoten gentzen, injabak, hartoa, eta hola guzak. Etxe gendun kanbizoa. Hala bizi ginen. Ama joat izin da inoz saldizegaz, bai soluetik. Hola, estraperloa gaz. Eta inoz karroa gazoan dametik, eta guardizek lotu. Zizin zan eran espatatarik, hola guzirik, dano izin da estraperloa. Eta guardizek igual zatotzien patati eta opeu, babartien sartute. Eta enterge tanto, eren familia baiteri bermion, eta enterge etxeon, sostin urrungo doaneko, eta enterge, eta saldu gero bestie. Ez que erosin berzetan, etxarako jatekoa. Hori joa eta gauze berdiretzien. Eta holan, eta inoz joan da, saldizeri mini sestoak, eta solu betik, bermera, saltzien gauzek.